Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu 59. orrialdeko 5. ariketa. Eta hemen agertzen jakuzan ekuazio guztiak dira ekuazio arrazionalak. Zer esan nahi da horrek? Zatiki algebraiko osatuta dagozala, x-a izendatzailean agertzen dela. Beraz, ebasteko modua izango da, bi ataletan, MKT berdin ipini, izendatzaile komun bat ipini, eta horrela bihurtzen dugu ekuazio bat izendatzaile barik. Beraz, lehenengo pausua izango da, bi ataletako izendatzaileekin MKTA osatu. Beraz, kasu honetan daukagunez, x-ken bat eta x gehi bat, hiruaren izendatzailea bat denez, MKTA, kasu honetan, hori izango da, x-ken bat, bider x gehi bat. Orduen, pintzen dugu izendatzaile horrek, eta orain zatiki baliokideak atera behar dugu. Beraz, lehenengo zatikiaren izendatzailea biderkatu dugunez x gehi bat egaz, x biderkatuko dugu baita x gehi bat egaz. Bigarren zatikiaren izendatzailea biderkatu dugunez x-ken bat egaz, bi x, x ken bat egaz, baliokideak izateko. Eta azkenengo izendatzailea biderkatu dugu x gehi bat, x-ken bat egaz, guztia. Beraz, zenbakitzailea b, x gehi bat, x-ken bat egaz. Urrengo pausoa izango litzateke, biderkatzea bi atalak, printzipioz biderkatzen dugu bi atalak, x gehi bat, x-ken bat egaz, hemen bebai, x-ken bat, bider x gehi bat egaz, eta orduntzi izendatzaile guztiak simplifikatu daikeguz. Normalean, pausu hau, ez dugu idazten, jarraian simplifikatzen dugu. Bi atalak ipini dugu zanean izendatzaile berdinagaz, hori simplifikatzen dugu eta geratzen gara bakarrik zenbakitzailekin. Beraz, x bider x gehi bat, gehi bi x bider x-ken bat, bardin, iru bider x gehi bat, x-ken bat. Horrein garatu egiten dugu. Hemen banatze propietatea, hemen bebai, banatze propietatea, eta hemen egin behar duguna da, lehenengo biderkatu, x gehi bat, x-ken bat, hau dala, x karratuken bat, eta biderkatu irugaz, beraz, iru, x karratu, ken iru. Ebatzi egiten dugu, hau bigarren mailako ekuazioa da, beraz, lehenengo atalean daukagu x karratu, gehi bi x karratu, iru x karratu. Bigarren atalean bebai, beraz, kenketa egiten badugu, 0. Eta geratzen jaku, x ken bi x minus x, bardin minus iru, beraz, x bardin iru. Eta printzipioz ateratzen jakun emaitza. Orain, zigurtatu behar dugu, hau benetan emaitza dala. Frogatu behar dugu izendatzaileak, ia 0 ez diren egiten. Izendatzaileren bat 0 egin eskero, esango geunke ez dala soluzio. Eta konprobatu behar dugu, ia benetan emaitza ekuazioak betetzen dagoan. Beraz, esango zan, iru zati iruken bat bi, gehi bi bider iru zei, zati, iru gehi bat lau, bardin, eta emon behar dozku iru. Garatu egiten dugu, hau izango zen izendatzaile komuna ipini eta lau zati bi bider iru zei, gehi zei, berdin, amabi laurden, eta hau simplifikatuta da iru, eta da emoten dozkuna. Beraz, ondo dago eta soluzioa da. Bigarren apartadoan, lehenengo pausua izango da izendatzaile guztien arteko MKTA ipintea, eta kasu honetan, MKTA izango da x gehi bi, x gehi iru, bider bi. Eta kondutan hartu behar dugu bi ataletako izendatzaileak. Beraz, izendatzaileak idazten dugu, eta orain zatiki baliokideak atera behar dugu. Orduan, biderkatu behar dugu, zatiki baliokideak izateko, izendatzaile eta zenbakitzailea, adierazpen berdinagaz biderkatuta egon behar da. Orduan, konparatzen badugu, lehenengo zatikiaren bi izendatzaileak, orduan, biderkatu dugu, bider bi eta x gehi irugaz. Beraz, bost, biderkatuko dugu, bider bi, bider x gehi irugaz. Bigarren zatikia konparatzen badugu,
aztertzen dugu biderkatu dugula, bider bi, x gehi bigaz. Beraz, zenbakitzailea be bai, x, bider bi, bider x gehi bi. Eta azkenengoa biderkatu dugu, bider x gehi bi, x gehi irugaz. Beraz, zenbakitzailea be bai, iru, bider x gehi bi, x gehi iru. Hurrengo pausua. Alde batetik egin daikegu zenbakitzaile bakoitzan dagoen adierazpena, bai, garatu, vale? Edo bestela, egin daikeguna da, izendatzaile, bi ataletan izendatzaile berdinak direnez, simplifikatu. Vale? Ordena, ez da aldatzen. Bai? Ez da aldatzen ekuazioaren emaitza. Beraz, nahi duguna. Vale? Aurreko ekuazioan egin duguna izan da lehenengo, kendu izendatzaileak. Orain egingo dugu besterara. Bai? Lehenengo garatu hau, vale? Eta gero izendatzaileak kendu. Vale, orduan izango zen. Hau da, 10, 10 bider x, 10 x, 10 bider iru, 30, eta izendatzaileak bardin mantentzen duguz. Vale? Izendatzaileak ez dupena merezi biderkatzea, amaieran, gero hurrengo pausua izango da simplifikatzea, bai? Beraz, ez dupena merezi biderkatzea. Vale. Orduen hau izango zen 2x bider x, 2x karratu, 2x bider bi, lau x. Eta azkenengo zatikian, egin daikegu x gehi bi bider x gehi iru, x gehi bi bider x gehi iru biderkatzen dugu, banatze propietatearen bitartez, x bider x karratu, gehi iru x, gehi bi x gehi 6, eta hau laburtzen badugu, iru x gehi bi x, 5x. Bai? Beraz, egiten badugu, iru bider geratu jakun polinomio, izango zen, iru bider x karratu, iru x karratu, iru bider 5x, 15x, iru bider 6, 18. Vale. Ja garatuta deko guzala zatiki guztiak, orain simplifikatu aldugu, biderkatzen badugu lehenengo atala eta bigarren atala izendatzailearekin, bai? Printzipioz hori ez dugu idazten normalean, baina izango litzateke biderkatzea guztia bider bi, x gehi bi, x gehi iru, eta lehenengo atala bebai, biderkatzea lehenengo atal guztia bebai, bider bi, bider x gehi bi, x gehi irugaz, bai? Eraz horrela, simplifikatu daikegu, bai? Hau normalean ez dugu idazten, bai, azkenean geratzen gara zenbakitzaileekin bakarrik horixegaitik. Beraz, 10x gehi 30, gehi 2x karratu, gehi lau x, bardin, 3x karratu, gehi 15x, gehi 18. Venga, laburtzen badugu lehenengo atala, 2x karratu, gehi 14x, gehi 30, bigarren atala, dagoan bezala, hau nahi badugu horrela egin, edo bestela pasatzen dugu gai guztiak lehenengo atalera. Bai? Orduen, daukagu 2x karratu, ken 3x karratu, gehi 14x, hemen ja bakoitzak jarraitzen dagoazan moduak, bai? 15x, gehi 30, ken 18, vale? Beraz, daukagu minus x karratu, ken x, gehi 12. Bardin, 0. Vale. Bilatuko beste ekuazio baliokide bat, x karraturen koefizientea positibo izateko. Bai? Berdin jaku egiten badugu, biderkatzen badugu lehenengo atala eta bigarren atala zenbaki berdinagaz baliokidea mantentzen da. Beraz, nik horrela lortzen dudana da x karraturen koefizientea positibo izatea. Bai? Erosoago iruditzen atala bigarren mailako ekuazioen formulan idazterakoan. Beraz, x karratu gehi x ken 12 berdin 0, eta formulara eroaten badot, minus bat, plus minus, erro, bat karratu, minus lau, bider, minus 12, zati, bi. Vale. Hau izango litzateke, minus bat, plus minus, bat gehi berrogeta sortzi da berrogeta beratzi, eta bere erroa da zazpi, zati bi, eta beraz dekot lehenengo emaitza dala minus lau, eta bigarren emaitza dala iru. Eta honek dira lortutako emaitzak. Egin behar duguna da, lehenengo gauza oso erraz. Begiratu ia izendatzaileren bat 0 egiten dan. Izendatzaileak minus lau idazterakoan, desberdin 0 eta iru be bai.
Bale? Eta bigarren gauza izango litzateke frogatzea ia ekuazioa betetzen diren. Bale, hasten gara, lehenengo emaitzagaz. X berdin minus bostegaz, bai? Hemen gorriz egiten dut, ez daukadalako lekurik, bai? Bale, orduan, ordezkatzen dut, eta dekogu bost zati minus lau gehi bi, dala minus bi, gehi minus lau, zati minus lau gehi iru, minus bat, bai? Hauze batzi egiten badugu, da minus bost biren gehi lau, bau da lau bider bi sortzi, ken bost, iru biren da emaitza, bai, ondo dago. Bigarren emaitza, eman duzku iru, eta frogatu egiten dugu. Bost zati iru gehi bi bost, bai, gehi, iru zati iru gehi iru sei. Hauze da bat gehi iru zeiren, beraz bat bider sei gehi bederatzi zeirin simplifikatuta iru biren, eta hausan ekuazioak emondakoa. Beraz, bi emaitzek betetzen dabe ekuazio. Beraz, biak dira soluzioak.